Zapaltzaileen abotsa baizik ez da entzuten. Goikoek hitz egiten bukatu orduko, menperatuen mintzatzea hasiko da. Hala mundu osoa jakin dezala zer gertatu zen, eta zergatik eta nortzuk izan ziren egileak. 1200 donostiar eraileak, adin eta kondizio guztietako 100 emakumezko bortxatuak. Beren ondasun publiko eta pribatuak sakeatuak izan zirenean, eta iaia Donostia osoa kiskalita utzi zutenean. Sakeoan zehar eraileak eta hurrengo hilabeteetan gaixorik hildakoak 1600 pertsona izan ziren. Panorama honen aurrean ezin da ulertu hiriak gertaera haiek nola ere ez aditzera ematea, ez eta jasan beharra izan zutenei buruzko informaziorik. Ez da hiriari buruzko informazio testuetan duela 200 urte jasandako sarraskiari buruz ez errezagertzea. Egoera hau aldatzeko Donostia Sutan 1813-2013 elkartea sortu dugu, gure ekimenari lanian jarraituz buru emateko. Elkarte hau aurkeztearekin batera gure lehen ekimenen berri eman nahi dugu. Manifestu bat publikatu dugu Donostiar gehienek hutsune hau sentitzen dutela demostratzeko. Geroago irakurriko dugun manifestu hau bai paperean, bai eta interneten zabalduko da. Hala nahi duen guztia berari atxikitzeko. Aipamen berezia egin nahi dugu bilgune feminista hemen egoteagatik. Zeren eta 1813ko abuztuaren 21an herri osoak jasan bazuen ere basakeria hura, beste behin ere emakumeak izan ziren kaltetuenak, hain zuzen ere emakume izateagatik. Adin guztietako 1000 donostiarren bortxaketa izan baitzen holokaustoaren koroazioa. Para cambiar este estado de cosas, hemos creado una asociación, Donostia Sutan, 1813-2013, desde la cual trabajaremos para llevar esta iniciativa adelante. Junto con la presentación de esta asociación, queremos presentar las primeras iniciativas que llevaremos a efecto. Blog bat sortu dugu, gai honi buruz informazio guztia elkarteak eman dezakeena eta norbaitek aportatu dezakeena biltzeko. Datorren ekainaren 12an, asteartea, San Jeronimo kaleko udal lokalean, biblioteka zaharraren azpian, arratsaldeko 7etan proiektu honen aurkezpena egingo dugu, eta ondoren hitzaldi bat emango da. Zein arrazoi zuen Castaños General Espainolak Donostia erretzea eta donostiar guztiei lepoa moztea agintzeko? Hitzaldian parte hartuko dute Antonio Mendizabal eta Iñaki Egaña historialariak. Liburuxka bat prestatzen ari gara, duela 200 urte hemen gertatu zena jaso eta gertatuen arrazoiak eta nortzuk izan ziren egileak jakitera emateko. Erakundeei eskaera egingo diegu ikerketa baten bidez gertatuak argitzeko. Hona hemen beste hainbat proiektu, bisita gidatuak leku garrantzitsuenetan, ikastetxeetan banatzeko komiki bat egitea, dokumental bat egitea, 2013ko abuztuaren 21 arteko jarduera egutegi bat antolatzea.